Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, puntuaren simetrikoa planoarekiko kalkulatuko dugu. Kalkulatu behar dugu peren simetrikoa pi planoarekiko. Hau izango da irudia. Horretarako, hiru urratsek hauek egin behar ditugu. Lehenengoa izango da, R zuzena ateratzea perpendikularra izan da pirekiko eta petik igaro. Hau da, zuzen hau. R zuzena izango da. Bigarrena, R eta pi ebaki puntua. Eta gero berriro, Q izango da erdigunea edo erdiko puntua eta P' kalkulatuko dugu. Orduan, R zuzena ateratzeko behar dugu vektore bat. Vektorea izango da planoaren vektorea. Planoaren vektore hau izango da perpendikularra planoarekiko. Orduan, bat, minus bat, bat. Eta gero puntu bat. Puntu hori izango da P dakiguna. Bat, bi, bat. Gero ebaki puntuak kalkulatzeko hobe da zuzena parametrikotan jartzea. Orduan, zuzenean idatziko dugu ekuazio parametrikoak. Gogoratu, puntua gehi vektorea. Puntua gehi vektorea. Kasu honetan minus lambda. Eta hemen puntua gehi vektore. Hau izango da zuzena. Ebaki puntua egiteko x y z ordezkatuko dugu planoaren ekuazioa. Eta horrela aterako dugu lambda, eta gero lambdarekin ordezkatuko dugu hemen, eta x y z izango dira kuren koordenatuak. Orduan, xen ordez bat gehi lambda. Iren ordez bi ken lambda, kontuz minusi delako. Eta gero, z izango da bat gehi lambda, gehi bi, berdin 0. Bat gehi lambda, ken bi, gehi lambda, gehi bat, gehi lambda, gehi bi, berdin 0. Bat, bi, hiru lambda, hemen bat gehi bat bi, minus bi 0, geratzen da bi, beste alderaz pasatuz, minus bi. Hau da, lambda, minus bi eren. Vale? Zatiketa izan daiteke. Orduan orain, x kalkulatzeko, bat, ken bi eren. Ados? Hau da, eren bat. Eta horrela guztietan. Bi, minus, minus, bi gehi lau eren. Eta orduan hau izango da 6, 10 eren. Eta zetarekin, bat gehi, minus bi eren. Ados? Lehenengoan bezala, eren bat. Hauek berdinak direlako. Orduan, Q puntua da eren bat. 10 eren eta eren bat. Eta hori izango da P eta P'-aren arteko erdiko puntua. Orduan orain kalkulatzeko P' egin behar duguna da hau bider bi, bi eren, ken P puntua. Hau bider bi, hogei eren, ken koordenatu hori. Eta azkenik, bi eren, ken, bat. Orduan, P' izango da, minus eren bat, 14 eren, eta berriro, errepikatzen da, minus eren bat. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.